Euskara eta euskal literatureko zaletasuna, euskarazko sorkuntza sustatzea da gure helburu nagusia. Zentzu horretan, bai ikastetxeen, baita irakasleen, eta familien lana eta esfortzua eskertu nahi dugu. Euskarak eta euskarazko sorkuntzak espazioak behar dituzte. Erakundeotan gaudenok badugu horren ere ardura parte handi bat, horren jakitun gara, eta horrelako espazioak sortuz, horrelako espazioak indartuz batetik eta berriak sortuz, baritu beharko genuke edo arituko gara, horretan saiatzen gara behintzat. Euskararen normalizazioa nahi dugunok, euskara berme guztiekin biziko den hizkuntza izan behar duela uste dugunok, elkarlanean jarraitu behar dugu. Egiten dugunaz harro, noski horrelako ekitaldiak eginez eta horrelako ospakizunak eginez, baina beti ere aurretik egin dugun hori hobetzeko helburuarekin. Besterik gabe, zorionak saridunei, baina zorionak ere parte hartu duten guztiei sariri jaso ezarren, uste dut zuen lana kontutan hartzekoa dela, eta horretan jarraitzea animatu nahi zaituzte. Eskerrik asko. Herri arrotz batean kokatuta dagoen ipuina, ondo idatzitako istorio beltza iruditu zaigu eta eraberean originala. Ze kategoriaren bigarren saria, etxe horratzen artean ipuinarentzat eta bere egilea Aner Alkain Aguado. Eskerrik asko epaimaikidei, nire ipuina aukeratzeagatik, eta, ipunia kontatzen da, estatu batutako auzo pobretako bizitza, hoxe datu nahi zuten, eta, ez dakit, alba ez zuen irakurri, eta, eskerrik asko, eta, Gaur egungo gai bat kontatzen du ipuñonek eta sentiberatasunez kontatzen du gainera. Oso ondo idatzita dago, elkarrizketa bidez modu egokian garatuta dago, eta gai zaila da adin honetan idazteko eta oso ondo islatua dago. C kategoriako lehenengo saria, atzera pausu bat aurrera 2 izeneko ipuinarentzat bere egilea Araitz Igerategi Izarralde. Nik indeten ipuina ume transexual bati buruz da eta jasotzeitun tratu txarri buruz azkenen egunerokotasunen gertatzean zeuzedalako eta jendeak oso kontzientzia gutxiakalako eta gai interesgarria dituzitzaiten lantzeko. Eta nik sari hau edo lan hau aitai eskeni nahiko nioke azkenen urte luzez ez talako egon lan hau ikusteko eta horretik. Eta beste gabe mi esker. Irudimenaren erabilera eta zientzia fikzioari berari dagozkion ezaugarriak ondo erabiltzen ditu idazleak, ondo dokumentatuta dago eta heldutasuna nabari zaio narrazioan. Bigarren saria, zainduz maite duzun hori lanarentzat da eta bere egilea Unax Abrego Candelario. Ipuina hori idazteko garaian, kutsadurari buruz entzuten dituen albisteetan oinarritu nintzen, eta ipuina honekin gaur egun dagoen kutsadurari kritika bat egiten saiatu naiz. Eta hori eskerrik asko. D kategoria eta azken honi dagokion azken saria edo lehen saria ematera goaz eta entzun dezagun ipuinonei dagokion audio saria. Gaur, gertaera berezi baten urteurrena da. Ez da lehen mundu gerraren amaieraren urteurrena. Ez beste horrelako edozein gertaera historikoarena. Ez da zientzialeariaren aurkikuntza garrantzitsuren baten urteurrena. Ez da idazle zein musikari ezagun baten heriotzaren urteurrena ere. Nire bizitza erabat aldatu zuen eguna izan zen duela 4 urteko urriaren 1. Historia osoa ulertzeko nire mundu honetako lehen egunetik hasi behar dut. 2002ko irailaren 13. Badra da nire izena eta ilargi betea esan nahi du arabiareaz. Pakistanen jaioa naiz eta gaur egun Euskal Herrian bizi naizen. 16 urte bete berri ditudan arren, bizipen bortitz ugari bizi izan ditut 2 arrazoirengatik, emakumezkoa eta musulmana izateagatik. Heldutasuna du narrazioan ondo garatua dago eta borobilduta dago. Oso ondo dokumentatua eta girotua. Narrazio eta elkarrizketaren arteko oreka ona dauka. D kategoriaren lehenengo saria, hezur eta haragizko oroigarriak izeneko ipuinarentzat, bere egilea Naia Sarasola Fernandez. Ipuina hau idazteakoan oinarritu naiz udaran irakurritako liburu batean,
Eta idatziet neska pakistandar bati buruz, 12 urtekin baitua eta bortxatua izateana. Eta gai honi buruz idatziet, irutze zaitelako gaurkotasun handia dela eta azaleratu inbar dela. Eta, beste gabe mila esker. Ni gauza bat esango dizuet, segi idazten. Eta gauza bat oso argi, ez hasi inoiz, ipuin bat behin batean edo bazen behinekin. Mesedez. Txikitako ipuiak dira, ezkean txikiak. Eskerrik asko gerturatzeagatik Ainara beste urte bete. Ana, iruditzen zaiz zure azkeneko sari banekita izan daitekela. Eta Jon igual teknikari bezala ikusiko zaitut, horretzea. Eskerrik asko bertaratzeagatik eta nik aprobetxatuko hemen nagoela sekretu txiki bat kontatzeko. Dago gauza bat izena duela euskaraldia. Azaroan 23 abenduaren 3 izango dana asko dakizuna, baina jende asko ez den apuntatu bainik. Sekretua da, andoainen 1000 pertsona baino gehiago apuntatu gara. Osea, zuekin pixka gehiago. 16 urtetik gorako entzat. Nahi baldin badezuen, hau bizi, belarri prest.